Gure duzunean? Ba, sorpresa handi bat hartu dudala, gaur izan enteratu izenean nik salatu behar nuela. Bueno, ba, prozesu, zera, ez figura bat hori egin behar zuen izuzen ere, ba, bueno, tramitazio bat egiteko eta ez tramitazio pila bat normalean onartzen ez dituztenak, beraz, holako zuzenbidearen inguruko zenbait gauza ezagutzen ez nituenak. Azkenean, ikasi behar izan ditut modu azkarrean, kotxean ailegatu naiz azkeneko segundan eta bueno, hori egokitu zait, nik uste dut egin behar bazen prez esan nuen egin behar nuen guztia egiteko gugurtzaren alde eta hori bueno, ba, egokitu zait, esan dudanaren gatik gainera, nik uste dut sekuleko izan da gugurtzak erakutsi duena, eskola bat da kasu horretan adibidez autokudeaketaren inguruan, autogestioa izaten dugunean, ba, nola idea daiteken ere espazio handi bat, ez bakarrik kultur maila, baizik eta hiritartasuna ere bai nik uste dut baita ere erakusteko. Eta alde horretatik, ba, hori, 13 urte hauetan erakutsi duen ba, adorea, erakutsi duen kapaza direla, ez, gazte asamblea baten bidez, holako espazio bat kudeatzeko. Aldi berean eskintzeko, esan duan bezala ere bai, ba, DNI bere espazioa ateak irekite izatea beti, bai musikario, bai kulturgileok, bai sortzaileok izateko hor, eta gero azkenean ere, hirugarren puntu esango gara izazala, esan dudan ere, ba, dino, toki hutsa zena bilakatzea bai sortzaileen fabrika bat. Fabrikarik igual handienetakoa orain daukaguna gainera Euskal Herrian. Nire frente bat dena Euskal Herrian, baina baita ere Europa ia osoan ez zautzen dutela Bilbo gauza askoren gatik, baina baita ere kukutzaren gatik. Ez? Beraz, ba, bueno, gaur etorren naiz salaketa hori egitera, baina aldi berean ere bai autoinkulpatzera, beraz autoinkulpazioan ere deri zena dago, banik nego gizateko ere nik ere okupatu dudala gurutzen. Eta hemen dago, horrein txabertan hemen, sartu dugun tramitean, sartu dugun salaketa eta autoinkulpazio guztiekin, eta ea lortzen dugun, amai dute ospatzeaz gain beste, horren beste gutxien ez ospatzea gurutzen.